Jurbenor enpresari kiebra eginaraztea leporatzen zaie Javier Fernandezi eta bere arrebari. Barakaldon Sefanitroko lur zorua saldu zuen Jurbenorrek, baina Javier Fernandezek eizion ordaindu 43 milioi euroko beza Bizkaiko ogasunari. Iruzurrezko insolbentzia ere leporatzen zaio, salmentako dirua enpresan hartu beharrean, beste enpresa batzuetara desbideratu omen zuelako. Fernandezek esan du etzela salmenta izan, baizik eta lurrak zorren ordainetan ematea. Enpresariak adierazi du jeltzaleek traizioa egin ziotela, bere proiektuak babesteari utzi eta zorra ordaintzeko luzapena eman ez ziotelako. Horrek guztiak eraman zuen kiebrara Jurbenor Fernandezen esanetan. 10 urteko kartzela zigorra eskatzen dute fiskalak eta akusazioek. Jurbenor kasua dela eta 2011 urtean 10 urteko inhabilitazioa ezarri zion Bilboko beste epaitegi batek. Beste akusatua, Fernando García Macua, absolbitu egin du epaileak botin dotrina aplikatuz.